dira 6.000 euroko fidantza irigarria ordainduta. Epai onartezina jaso genuen orain dela 2 hilabete. Emakume eskubideen kontrako epaia izan zen. Bortizkeria instituzionalaren adibide bat. Biktimaren errelatuari sinesgarritasuna kendu, bere bortxaketaren errua botaz, irakurketa patriarkala misoginoa eginez. Hau ez da justizia. Oraingoan berriro ere erakusten digute jendartearen aldarri nagusietatik oso urrun gaudela. Ez dutela entzun nahi, ez dute ezer ulertu nahi. Herriari entzungorra den sistema ez da justizia. Erabaki honek babesik gabe uzten ditu emakume guztiak. Sistema ez da gai emakumeen bizitzak babesteko eta ez ditu emakumeen eskubideak bermatzen. Hau ez da justizia. Epai eta egoera honen aurrean, martxoak 8, eta nik sinisten dizun mugimenduen aldarriei gure babesa ematen diegu. Gaur egun, inoiz baino ozenago. Helarazi nahi diogu berriro gure babes osoa biktimari eta indarkeria matxistaren biktima guztiei. Ez daude bakarrik, guk beti babestuko ditugu. Bukatzeko, bat egiten dugu eta deia luzatzen diogu herritar orori mugimendu feministaren mobilizazioetan parte hartzeko.